Ertzilla musika eskola eta kontserbatorioko zuzendari berria da, eta bera ezagutzeko eta eskolaren inguruko kontu batzuk aipatzeko baita ere, badaukagu jada gure estudiotan eta agurtu egiten zaitzugu. Kaixo, egun on Iker, lehenik eta behin. Egun on Mikel, eskerrik asko. Lehenengo aldia da hitz egiten dugula, uste dut kargoa hartu zenuenetik irailean, ez? Bai, lehenengo aldia da. Hauteskundeak, zuzendaritza hauteskundeak izan ziren pasa den ikasturtearen amaieran, eta ni hasi naiz lan hori egiten irailean. Entonces, irailetik nago Bale, ba, ondo baderitzozu, zeu pixkatxo bat hobeto ezagutzea ere gustatuko litzaiguke, konta iguzu, adibidez, noiz hasi zinen eskola lanian eta gutxi gora behera ze eskolak ematen dituzu. Bale, ni hasi nintzen hemen Durango Musika eta Kontserbatorio eskolan, orain dela 8 urte edo, eta hasi nintzen analisis musikala ematen. Hasieran analisis musikala, eta hori ondoren, egon nintzen bi kurtso edo, eta hori ondoren hasi nintzen ja ematen repertorio pianoarekin. Repertorio pianoarekin, ni pianista naiz, eta ikasgai hori da instrumento melodiko guztiarekin, haiek dauzkaten obrekin, pues pianoarekin jotzeko nirekin klasean, prestatzeko, musika egiteko elkarrekin, eta gero kontzertuetan noski. Eta hori da oso ikasgai asko gustatzen zait eta oso polita da. Azken finean da musika nola egiten ikasten. Eta hori da. Gutxi gora behera zenbat urte daramatzazu? 6 urte edo, bai. Bueno, bai, hori bai. Nahikotxo ja. Bai, ja, bai, ja. Lanaldi batzuk ja pasatu dira. Karguaren hartzea aipatu diguzu, hauteskunde bidez egiten da, hauxe 4 urtero egiten da bestelako hauteskunde batzuetan bezala edo? Claro, 4 urtean behin egiten dira. Bai, 4 urtean behin egiten dira, entonces, hasi naiz justo kurtso honetan, pues hemendik 4 kurtso barru berriro egingo dugu. Eta zeuek aurkezten sarie edo beste batzuek proposatzen zaituzte? Oh, ez dakit, orain hemendik 4 urte barru batek daki, pentsatuko dut. Orain presentean nago lanean eta hori ikusiko dut gero. Orain, Bale, hala eta guztiz be, kasu honetan zeu aurkeztu zinen. Bai, ni aurkeztu nuen, bai. Da, Isabelekin batera, Isabela da ikasketa burua, eta biak aurkeztu genuen, hori jarraitzeko, azken finean da lan taldea da, ez da bakarrik nirea. Da lan taldea da eta oso importantea da nire kargua, ikasketaren buruaren kargua, eta elkarrekin, bueno, ordu asko pasatu behar dugu, eta gauza askori buruz hitz egiteko, eta lan taldea da. Entonces, elkarrekin egin genuen, eta bueno, aurrera pasu bat eman nuen, eta hemen nago. Ze moduz lehenengo hilabeteak erakargarria al da, edo zer bultzatu Bai. zintzuen pixkatxo bat, honetara? Bai, erakargarria da, eta bueno, gauza asko buruan, eta orain pixkanaka hasi gara lantzen. Printzipioz da, dagoen ikasleen kopurua mantendu edo handitu posible baldin bada, eta horretarako badaukagu ideia desberdinak, eta gero badaukagu adibidez, ikasgai batzuk importanteak dira musika eskolarako, ja finkatuta daude, baina helburua da be bai handitzea, eta ez dira oso ezagunak ikasleen artean, pues normalean ez dute aukeratzen, eta helburua da, hartzea gehiago, adibidez tronboia da haizezko metalezko instrumento oso polita eta berezia, eta bueno, ja badaukagu, ja astean behin etortzen da irakasle bat, Patxi Zeberri, eta helburua da handitzea posible baldin bada, gainera hori da bandarako oso importantea da, eta Durangoko bandarako, gero ikasle horiek egongo dira han. Entonces oso importantea da. Beste bat da kontrabajua adibidez, kontrabaju oso handia denez, pues normalean, badaude kontrabaxu txikiagoak, no? Hasteko, eta biola adibidez, beste instrumento bat. Normalean jendeak ezagutzen du, biolin, violontxelo be bai, baina erdian dagoena biola, pues ez hainbeste, pues hori da helburua, no? Handitzea hori. Ja badaukagu be bai, edo orain dela urte batzuk, baina bueno, horiek dira. Eta gero aurten ja berezia, pues, errekuperatzea kontzertu presentzialak. Pandemian jarraitzen dugu, baina bueno, posible da ja kontzertu presentzialak egitea eta hasiko gara egiten. Eta a ber, nola Normaltasunez hasi da hala eta guztiz be kurtsoa edo Bueno, normaltasunez bai eta ez, osea, bai, dena presentziala delako eta ondo, baina pues, han dago COVID oraindik, entonces Baina, bueno, aukera ematen diogu ikasleei Zoom bitartez klaseak emateko. Badaukagu ikasle asko, astero ez dakit zenbat, baina astero daude ikasle konfinatuta. Entonces, konfinatuta badaude, edo COVID, baina sintomarik gabeko ikasleei ematen diogu aukera Zoom bitartez klaseak emateko eta ez galtzeko hainbeste klase. Eta hori egiten ari gara pasaden ikasturtetik, eta jarraitzen dugu egiten. Eta, bueno, etorkizunerako igual hori ja geratuko da. Ja, denok ikasi dugu nola egin, eta teknologia gero eta hobeto dago hori egiteko, entonces posible da eta aukera ona da. Entonces hori. Galdera orokor bat. Zelan ikusten duzu gaur egun Bartolome Ertzilla? Ondo, orokorrean ikusten dut ondo. Adibidez hori, daukagu Bartolome Ertzilla, igual jendeak ez daki edo bai, baina da zentro mistoa da. Hau da, guk ematen diogu kontserbatorio ikasketak, erdi mailako kontserbatorioa gaude, gara, eta musika eskolako. Entonces, desberdina da, segun eta ikasle zein nahi duen, pues bi aukera daukate ikasleek. Hori oso ondo da, ze zuk musika pixka bat egin nahi baduzu, baina bueno, gehiegi ez edo segun, pues musika eskolan hori horretarako oso ondo dago. Gu badaukagu bigarren maila zu badaukazu lau edo sei urte egiteko helburu batzuk edo, eta ezagutzeko lengoaia musikala, instrumenturen bat, eta hori oso ondo dago. Nahi baduzu gehiago, edo profesional izateko nahi baduzu edo zerbait, pues egin dezakezu erdi mailako kontserbatorioak. Horretarako gainditu behar duzu froga bat, oinarrizko helburuak daude, eta lengoaia musikala, instrumentuan, eta bueno, eta beste itinerario bat da, edo, bueno, eta beste aukera bat da, eta horren ikuspuntutik oso ondo dago aukera emateko ikasle guztiei. Gutxi gora bera, zelan egongo litzateke kontserbatorioaren ikasleen kopurua eta musika eskolarena? Hombre, noski kontserbatorioen ikasleak askoz gutxiagoak dira, ze da ikasketa reglada da, eta daukate ordu asko astean zehar. Entonces, gustatu behar zaizu asko eta esfortzu handia da, gure ikasleek egiten dute esfortzu handia, ze daukate bigarren hezkuntzakoak, gero batxilergo ikasketak, gehi kontserbatoriokoak. Eta dena batera egiteko, pues da esfortzu handia, baina merezi du, gustatzen bazaizu merezi du. Entonces, oso ondo eta oso pozik gure kopurua da 50 ikasle edo, kontserbatorioan, eta beste guztiak, dira, ikasle asko, guztira musika eskolan daude 650 edo ikasle, segun eta urtea, gehiago edo, baina hori da kopuru orokorrean. Entonces, hori da. Vale, gauza gehiago, zeren egia da konparatiba egiten gitxitxo dirazela kontserbatoriokoak, baina egia da baita ere urtero edo ia urtero, azken urtietan gutxienez, bai entzun dugula, kontserbatorioko ikasliak, musikenen sartzeko probak egiten dituztela, gainditu egiten dituztela gainera normalian, eta tira, 50eko talde batetik irten ez gero, nahiko portzentai altua dirudi. Bai, portzentai oso altua da, ez dauka orain datua, baina oso altua da eta oso ikasle onak badauzkagu eta oso pozik gaude horretagik. Adibidez, pasaden 2 edo 3 urtetan, 6 edo ikasle sartu dira, goiko kontserbatorio batean edo musiken edo beste kontserbatorio batean. Eta badaukagu, pues, biolin bat, txelo bat, txistu bat, saxo bat, eta pasaden ikasturtean adibidez bi ikasle sartu ziren. Eta gainera lehenengoa izan ziren, oso froga ona egin zuten eta oso harro eta pozik gaude. Eta zen bajista bat, bateria bat, hori da musika moderna, beste itinerario bat da, musika moderna ere. Eta musikenen sartu ziren eta oso ondo. Vale, música moderna, cambio de tercio. Esto vendría a ser igual que nos has hablado del conservatorio y la escuela de música como otra opción que también está ahí. Bueno, dentro de los estudios reglados, en la música escola también se puede optar, ¿no? Pero dentro de los estudios reglados se contemplan diferentes itinerarios, según también los gustos del alumno y lo que... Entonces, dentro de esos itinerarios hay uno que es música moderna, es decir, el que ya se enfoca más a hacer música de jazz, digamos, ¿no? En los conservatorios superiores es Hay titulación de instrumentos sinfónicos y titulación de jazz. Entonces ya es una enseñanza más enfocada a eso, a ser un contrabajista de jazz, guitarra eléctrica de jazz, o hacer guitarra clásica, o hacer violín para una orquesta, por ejemplo. Entonces, esos son los diferentes itinerarios. Tienen asignaturas en común y asignaturas específicas para esa formación. Llevamos un rato hablando ya de lo que vendría a ser la parte más formativa del centro, pero es verdad que muchos de nosotros seguramente lo conocemos más pues cada vez que hay algún concierto o alguna actividad a la que acudimos, yo qué sé, pues como familiares o como público a los conciertos, etcétera, etcétera. A día de hoy, teniendo en cuenta todo lo que hemos pasado con la pandemia, estamos con capacidad de recuperarlo de alguna manera. Sí, yo creo que sí. Ya he comentado antes que bueno, ya vamos a empezar con los conciertos presenciales. Ahora la normativa de momento, mientras no cambie, pues permite que el 100% de aforo, siempre que haya mascarilla en espacios interiores. Entonces es lo que vamos a volver, ¿no? A volver que las familias, los abuelos, abuelas, padres, madres puedan venir al centro a ver a sus hijos, hijas a tocar, ¿no? Que es algo que si te pierdes, pues es algo que te pierdes y ya no recuperas. El año pasado hicimos a través de YouTube la posibilidad de que todo el mundo desde su casa viera los conciertos, pero no podía entrar público, ¿no? Entonces se pierde un poco esa cercanía y ese el directo al final, ¿no? Y este año lo vamos a recuperar. El concierto de Santa Cecilia va a ser el primero, de aquí a 2 semanas, y el resto de conciertos, pues bueno, si la normativa sigue igual, iremos haciéndolo así. Sí que es cierto que el concierto de Navidades que tenemos de los taldes, de los grupos grandes, siempre era en San Agustín, pero ya el año pasado se cambió al Lesa por espacio, un espacio mucho más amplio de cara a los instrumentos de viento que tienen que tocar. Entonces, este año vamos a seguir igual de momento. Entonces va a ser el 17 de diciembre, viernes, en el Lesa, con el escenario que ha montado el ayuntamiento, y tendremos que hacer sonorización porque es un espacio muy grande, no es un teatro donde la acústica, ¿no?, es especial para que se oigan los instrumentos. Te quería preguntar precisamente, en Durango, ¿cuál dirías que es el mejor sitio para escuchar música de los que conocéis, de los que suelen tocar? Pues depende qué música. Si es sonorizado, bien sonorizado, se puede hacer música en cualquier sitio, o si es un combo tal de un grupo de música moderna de jazz, puede tocar incluso en un bar, ¿sabes? Y con altavoces bien sonorizado. Ya música clásica o instrumentos sinfónicos sin sonorizar, pues ya necesitas una acústica especial. Puede ser la iglesia, que suena maravillosamente, puede ser San Agustín. Por ejemplo, en San Agustín, ese concierto siempre se ha hecho en San Agustín y la idea es volver, ¿no? Cuando ya todo estemos de verdad en la normalidad, pues volver. San Agustín es un espacio A mí me gusta mucho. Nos has mencionado Santa Cecilia, Navidades, quincena musical. Quincena musical, eso es, digamos, dentro de los conciertos que organiza la escuela. Todos estos que he hablado son conciertos de alumnos, ¿verdad? De nuestros alumnos, que el objetivo principal de la escuela es que toquen en público y que salgan al escenario. Y luego ya, de forma un poco especial, se organiza desde hace ya 32, es la 32 edición de la quincena musical. El objetivo es traer diferentes agrupaciones, no hacer conciertos específicos o de música moderna o de coros, sino traer un poco de todo, música que sea fácil de escuchar, bonita, en el sentido de que sea un poco para todos los públicos, que no sea muy especializada. Entonces intentamos traer que sea una oferta muy variada e intentamos traer 4 conciertos. Este año, pues por ejemplo, va a haber un cuarteto de trombones que hacen música swing, música jazz así muy desenfadada y divertida. Y también intentamos, pues, que la gente de repente en ese concierto vea los trombones y diga, uy, este instrumento que ¿sabes? Y que igual de repente les cambie el chip y diga, ah, pues yo igual quiero hacer eso en la escuela de música. Otro concierto, este es de la Sinfónica de Euskadi, que dentro de otros programas que hacen, hacen formaciones de cámara más pequeñas para moverse por todo el territorio y ofertar, porque toda la orquesta a veces es complicado. Entonces es un concierto, este es específico para niños. Animo a todas las familias que tengan niños, niñas a partir de 4 años, que vayan a ese concierto. Es un sexteto y bueno, va a haber una actriz y bueno, muchas sorpresas. Va a ser un concierto muy bonito. Y luego ya el siguiente es Donostiako Orfeo Gaste, el Gaste, que está entre el chiqui y el mayor, pues han creado un gaste para chavales, chavalas de 14 y 18 años que sigan cantando. Y ya por último, dos musicazos que son Jorge Arribas y Diego Galaz, forman este dúo. Son músicos, animo a que incluso busquéis información de ellos, veáis todo lo que hacen porque se mueven mucho y traen un concierto con un poco recogiendo toda la experiencia que tienen de las últimas giras que han hecho por todos los sitios. ¿El primero cuándo sería? Pues el primero va a ser el 20 de noviembre y va a ser en San Agustín. Toda la información está ya en la web de la Música Escola, ¿vale? Está toda la información ahí colgada. El siguiente, que es el de Mozart, del Sexteto de la Sinfónica de Euskadi, será el 27 de noviembre, sábado, también en San Agustín. Luego ya saltamos, porque tenemos en medio la Azoka, la Durangoko Azoka, entonces luego saltamos al 12 de diciembre, creo que es domingo, si no me falla, que es, este va a ser el Andramari, en la iglesia Andramari, que es el espacio apropiado para un coro, que es donde mejor suena además. Y luego este dúo que os he comentado, que se llama Fetén Fetén, que se me ha olvidado comentarlo, será el 18 de diciembre también en San Agustín. Pues yo creo que es un bonito adelanto de lo que está por venir, esa quincena musical, y también un buen punto para hacer el cierre de la entrevista. Iker Ruiz de Alegría, director de la Escuela de Música y Conservatorio Bartolomé Erchiga de Durango. Un placer haberte conocido y haber charlado contigo. Lo mismo. Hasta la próxima, agur. Eso es, hasta la próxima, agur.